Gauzak niretzat ja amairu edo amalo urte nituela ziziten aldatzen. Aitit jamamekin ezen izaten nuen ondo berbarikein, baina entenditzen nien eta konturatzen nintzen haien kultura telebistan agertzen ziren arroputzena bezain duina zala gitxenez. Eta euskera ezala zabarkeria bat, baizik lenguaje eder bat, zapalduta eguen arren. Nola, bai hizkuntzaldetik eta politikoki ere gure izatea ukatu zaigunez, holako resistentzia kutsu bat izan dugu azkenean bai hizkuntzaren aldetik. Beste planeta bat heldu gira kasik, da ez dutela ezagutzen egiazki horren. Zen, eskolaz kantatzea bera ere, jendea guazun bendurra bezala, eta jendea egona zen itota. Arduradunak eta zirela atxilotuak, Guardia Zibilen eskuen artean. Eta nik uste euskararen gaian biarlo horiek lotuz, biarlo horiek nahasiz, etorkizun hori bat marrezten algura. Espero dut, zaila izan da, baina espero dut. Ni gaixua etxaiari, ni haurzin izeskurari.